Euskara plana martxan jartzea ez da egun batetik bestera egin daiteken lana. Bere zailtasunak eta eguneroko lanak dira oztoporik nagusinetarikoak. Hala ere, ezin daiteke inolaz ere justifikatu, 2 urte hauetan ez dela aurrepausorik eman. Eta hori da gaur hemen, Ezker Abertzaleak publikoki salatu nahi duena. Berriz ere, udal honek euskara bigarren mailako izaera ematen diola inpunitate osoz eta lotzabarik. Plana onartu eta gutzika hiltzen utzi dutenek, PNV, PSOE, Aralar eta Ezker Batua, bere arduragabekeria politikoari esker, espainolez funtzionatzen duen udal eredu bikaina lortu dute. Honetan euskaren aldeko lanketaik egin gura baldin bada, egin deixela, baina ez deixela mugatu propagandistikoki erabiltzen den erraminta batera. Berez, osoko bilkuretan eta oso irudi polita ematen da, euskaraz egiten dalako, eta ematen dau hori dela udalak bere baitzan deukon funtzionamendu, baina hori guztiz gezurrezko da. Udalaren funtzionamendue erderazko da. Eta osoko bilkurretan ere salatzen dugu geuri dokumentazioa erderaz amotozkoela. Orduan beraz geure euskaraz lan eiteko eskubidea urratu eite euskue. Jasota dau, aurrera aterateko, behar dela, eure ditzotzie itzultzaile trebatzaile bat. Karo, eske jasota dau planien bertan, ezin da palmat aurrera duen, espadau inor, honen jarraipena ingo dauenik. Eta guk esan gendun. Oso argi izan gendun, noen dela urte bi. Bai, oso ondo, baina noen da aurrera. Eta argi dau, inok. Hala ere, orain arte egin dugun bezala, euskara plana betetzeko eta Durango euskalduntzeko lana jarraituko dugu. Jarraipen zorrotza egingo diogu euskara ordenantzari baita ere. Euren burua, euskaldulentzat aurkezten dutenen hipokresia salatzen jarraituko dugularik.